Zer da materia? Zer ez dago osatua? Inguratzen gaituen edo zer? Masa eta volumena badu, materia da. Ikusezina izan arren. Bai, botatako puzker hori ere materia da. Ni Zarket Maixu naiz, eta gaurkoan materiari buruz arituko naiz. Materia atomo izeneko partikulez osatua dago. Adibidez, ikatzati hau, lotuta dauden karbono atomoz osatua dago. Atomoen antolatzeko moduaren arabera, sortzen diren konposatuak oso ezberdinak dira. Esaterako, karbono atomoak hexagono egitura honetan antolatuko balira, grafitoa edukiko genuke. Oso biguna den material bat da, eta horregatik idazteko erabiltzen da. Baina, karbono atomo horiek berak honela berrantolatuz gero, munduan modu naturalean sortzen den material gogorrena dugu, diamantea. Aipatu bezala, soilik antolamendua aldatuta, propietate ezberdinak dituzten materialak edukiko genituzke. Hori gutxi balitz bezala, karbonoa atomo mota besterik ez da. Baina atomo mota asko daude, hidrogenoa, oxigenoa, nitrogenoa, hauek berak hain zuzen ere. Horietako atomo mota bakoitza, bata bestearengandik ezberdina da. Horiek egin ditzaketen kombinazioak ia amaigabeak dira, eta aldaketa txiki batek propietateak izugarri aldatu ditzake. Lotura bakar batek eduki dezakeen eragina ikusteko begiratu bi molekula hauek. Ezkerrekoa etanoa da, usainik gabeko gas sukoia. Eskuinekoa etanola, edari alkoholdunetan dagoen substantzia likidoa, edan ezkero mozkortzen gaituena. Ezberdintasun bakarra da, eskuinekoak oxigeno atomoa duela. Are gehiago, karbonoa eta hidrogenoa soilik elkarturik, hainbeste erabiltzen ditugun gasolina eta diesela ere lortu daitezke. Gaur egun, atomoari buruz dugun ezagutza ikaragarria da. Haren xehetasun oro dakigu. Ia bere kolore gustukoena ere badakigu. Baina, duela 300 urte hori ez zen horrela. Pauso txikiak emanez, baina gelditu gabe, kimika ikusteko modua erabat aldatu da. Magiatzat hartu izatetik, oinarri eta xehetasun ia guztiz ezagunak izatera pasatu da. Garai hartan, erreakzioak deskribatzeko erabiltzen zituzten termino batzuek gaur egun ez dute zentzurik. Esaterako, sukoiak ziren materialek flogisto izeneko ikusezina zen zerbait zeukatela pentsatzen zuten. Eta, materiala erretzean, flogisto hori askatu egiten zela. Orain badakigu, flogistoa ez dela existitzen. Eta, errekuntza ahalbidetzen duena, airean dagoen oxigenoa dela. Bestalde, metalak ondo ezberdintzen zituzten. Likidoak bereizte ordea, kosta egiten zitzaien. Lau ezaugarri hauek erabiliz bereizten zituzten. Urak gogorragoak ala ahulagoak izan zitezkeen, eta oliotxoak edo patxar modukoak. Azkenik, gasak deskribatzeko zuten ezagutza are oinarrizkoagoa zen. Gasak sailkatzeko aire motak erabiltzen zituzten, batzuetan espiritu terminoa ere erantsita. Kimikariek erreakzioetan ikusten zutena deskribatzen zuten. Usaina, kolorea, dentsitatea, sukoia zen ala ez, zientzia modu kualitatiboan egiten zen, ikusezinean sartu gabe. Eta ikusezinean sartzen ziren gutxi horiek akats handiak egiten zituzten. Orain, garai hartako zientzialari baten azalean sartuko gara. Nirekin batera, bi erreakzio kimiko ikustera eta deskribatzera gonbidatzen zaituzten. Lehen erreakzioan, gatza botako dut azido honetan. Bigarrenean, metal zati batzuk botako ditut azido gogorrago honetan. Gasak ez galtzeko, puxika bat jarriko dut bi erreakzioetako ontzietan. Lehenengoan, erreaktiboak elkartzean, erreakzioa oso azkar hasi da eta aparra sortu da. Apar hori, askatutako gasaren ondorioa da. Puxiken jasotako gasa kolore gabekoa da eta ez da sukoia. Bigarren erreakzioa hasten motelakoa da, baina behin hasita bortitza da. Honek ere gas bat sortu du. Eta hau, ordea, sukoia da. Ontziko likidoa kolorez aldatu da, eta orain krisi iluna da. Erreakzioaren ondorioz bero handia askatu da. Horrela egiten zen kimika, xehetasun gutxirekin. Bazekiten ez zela magia, bi substantzia elkartzean gertatzen ziren prozesuak deskribatzen zituzten zehazki. Baina, metodologia hori baliatuta, oso zaila zen substantziak ezberdintzea. Zerbait falta zen. Datuak.
Orduan iritsi zen kimikaren iraultzarik handiena. Lavoisierrek eta garaiko beste kimikari batzuek neurketa zehatzak ekarri zituzten kimika. Aldaketa hark, estandarizazioa, zehaztasuna eta metodo zientifikoa finkatu zituen kimika egiteko metodologian. Zer esan nahi du horrek? Erreakzioetan neurgarria zen edozein parametro neurtzen hasi zirela. Bai erreakzioaren aurretik, bai tartean eta baita amaieran ere. Kimikaren iraultza ez zen erreakzio ikusgarri batekin hasi, baizik eta neurtzeko aparatuekin. Horrela, kimikak magia izateari utzi eta zientzia bilakatu zen. Egin zerrenda bat parametro horiekin eta hausnartu zer inpaktu eduki zuten materia eta erreakzioak ulertzeko bidea. Bide honek materiaren egiturak eta atomoen antolamenduak duten eragina azaltzen ditu. Kimikak hasieran edukitako zailtasunez eta haiek gainditzeak ekarri zuen iraultzaz ere ari da. Iraultzak ekarritako aurrerapenak ezagutzeko ikusi atomoari buruzko hurrengo bideoa. Bideo hau bigarren hezkuntzako fisika eta kimikako ikaslei zuzenduta dago. Indarrean dauden 76/2023 dekretuan eta 77/2023 dekretuan oinarritua dago. Kimika hobeto ulertzea eta zirrara piztea duen. Eskerrik asko ikusteagatik kuxkuxeroak, ni Zerket Maiz naiz eta hurrengo arte.